Bueno, arratsaldeon lehenengo eta behin danoi, eta bastakit egia esan nire gaiza pixkat zabala da neurri baten, ez? Euskeraren mailak komunikabide idatzietan. Kontutan hartu behar dugu pixkatxo bat. Pixkatxo bat, ba, Euskaldunon Egunkaria bizkaiera mundura oindala gitxi urregatu dala, ez? Maiatzaren amarrean urte neban Bizkaia Gehigarriak, eta bueno, ia urte bete pasau da martxan gabilzanetik. Egia esan da, ba, behar bada, ba, hemen gagozanetan, orain zuen urreratu garanak Bizkaira mundura, ez? Orduan, ba, bueno, lehenengo eta behin eskerrak emon Euskaldunon Egunkariaren izenean, ba, ona deitzea gaitik, eta ba, bueno, pizkatxo bat nik gaian sartuta esango neuke euskera mailak, ba, bueno, hiru behintzat, hiru maila egin geinkezala, hizkuntza estandarra, euskalkia, eta behar bada herriko edo herriko euskerea eta azpie euskalkiak, ez da? Ez da? Noiz erabili bakoitza? Bueno, hizkuntza estandarra dudabarik, ba, Euskal Herri mailako komunikabideetan erabili behar geunke. Ez dago dudarik, eta holan txik egiten da, Euskaldunon Egunkariak behar lan egiten dau. Gero, Euskal Herri barruan, ba, bueno, pixkatxo bat herrialdeka edo euskalkien eremuka funtziona hau eskero, hor topau eginke toki bat euskalkietarako, ez, euskalki estandarrak esateko zelan edo alan. Eta hortxe dago esate baterako, ba, Bizkaiaren eremua. Euskalki estandarra, Bizkaiko edo Mendebaldeko euskalki estandarra lantzeko eremua. Eta gero, ba, prensa lokala edo herri aldizkariak eta egon leitekez, eta hor pizkatxo bat, ba, herri edo azpi euskalkiak landu leitekez. Teorian erreza da, baina praktikan, ba, ez da hain erreza, ez da. Hori, ba, zuek zeue ikusiko dozue, bakotxak bere, ba, beharrean, ez, komunikabidetatik aparte be. Orduan, arazorik gitxien, dudabarik, ba, euskera batuan jarduten dugunean daukagu. Gaur egun, azkeneko 30 urteotan gizartea euskera batuari begira egonda eta landu beginda, lan handia eginda, eta, ba, bueno, hor dagoz frutuak, naiz eta behar bada, ba, danon gustokoak edo danen gustokoak ez izan, baina batez be, ba, euskalkietan arazo nabarmena daukagu, ez? Herri prensa edo herri aldizkarietan erabiltzen den euskera eredua be neurri baten, ba, pizkatxo bat ba, herri hizkeratik eta estandarratik edandakoa da, eta behar bada euskalkiak dira, ba, gitxien landu diranak azken urteotan, eta bueno, ba, kugeuk momentu honetan Euskaldunon Egunkarian, ba, hori ikusten dugu gure eredua pizkatxo bat, ba, ba, bueno, kritika batzuk jasotakoa bada, dudabarik, eta jaso begin daia zala, ze azken baten, ba, gauzak egun batetik bestera ezin dira egin ondo, hori dudabarik. Eta bueno, ba, pixkak, Euskaldunon Egunkaria horretan dabil, nahi dauana azken baten da, ba, eredu sendo batera jo, eta eredu sendo bat lortu beraren zat, ez? Eta bueno, ba, nik uste dut hortxe daukaguzala arazoak, eredu sendo hori lortzerakoan. Batetik, ba, azkeneko urteotan gehienok eta gizarte gazteok batez be, ba, ez dugulako landu bizkaierea, ez literatura aldetik, ez ba, alfabetau be gehienok batuan egin gara, eta orduan hori nabari da, eta salto handi badago, ez? Herriko euskeratik eta estandarraren bitxartean. Eta, bueno, panik uste dut, hortxe dagoala bidea, bide hori edo tarte hori lantzea. Eta, bueno, panik azteko hori esango neuke.
Ez dakit patxadasko aurkezpenik egin doan, ze Asier Txakartegi ez dut esan ordan be. Oberra da ur daukadalako, Bizkaia Irratian be badabilelako, ba, Euskaldunon egunkariko ba, zuzenketa arlokoa, bera nagusi da horretan, Bizkaiko gehigarri horretan. Jon Lopategi bertzolaria, eta zuri dagokizuna euskera jasoa eta herri euskera bertzolaritzan.